Berbaton poxpolin bat da. Oliver Batoni Poxpolin deitzen zioten. Ez zuen gogoko mutikoak jolasten ohi diren jolasetan ibiltzerik. Aitzitik, basoan paseatzea eta soka-saltoan ibiltzea gustatzen zitzaion. Liburuak irakurtzea eta marraztea maite zuen. Bai eta paperezko panpinekin jolastea ere. Eta Oliver Batoni mozorrotzea ere gustatzen zitzaion. Ganbarara igo eta han aurkitutako jantziak janzten zituen. Eta kantuan eta dantzan hasten zen, zinema izar baten antzera. Oliver! Esaten zion aitak. Ez zaitez hain poxpolina izan! Segi kalera eta jolastu eskubaloian edo futbolean edo saskibaloian, edozein baloi jokotan! Oliver Batoni ordea ez zitzaion baloi joko bakarra ere gustatzen, ez baitzen batere ona. Edo baloiak alde egiten zion, edo kanpora botatzen zuen, edo ez zen nahikoa azkarra lasterkan. Eta taldeak osatzerakoan, bera beti azkena hautatzen zuten. Tira, esaten zuen kapitainak, Oliver Baton gure taldean dugularik, galdu eginen dugu ziur. Oliver, zioen amak, zerbaitetan ibili behar duzu. Ariketa egitea komeni zaizu. Nik egiten dut, ama, zioen Oliverrek. Basoan barna nabil, soka saltoan, eta dantza egitea maite dut gehien. Begira! Hori ikusirik, amak eta aitak Lea andereñoaren dantza eskolara bidali zuten Oliver Baton. Besterik ez bada, ariketa apur bat egiteko, zioen aitak. Oliver Batoni klake zapata pare beltz distiratsu bat erosi zioten. Eta ekin aritu zen. Baina mutikoek, zaharrenek batez ere, irri egiten zioten Oliver Batoni jolastokian. Zer dira zapata distiratsu horiek, poxpolin? Zioten. Lai larai, lai larai, ez duzu guretzat dantzatu nahi? Eta Oliverren klake zapatak elkarri botatzen hasi ziren. Neskatila batek airean harrapatu zituen arte. Utzi bakean Oliver Batonen klake zapatak, esaten zuten neskek. Tori Oliver, hemen dituzu. Nesken laguntza behar duzu, esaten zioten mutikoek iseka eginez. Eta eskolako horman honako hau idatzi zuten. Oliver Baton poxpolin bat da. Ia egunero egiten zioten irri Oliver Batoni. Baina Oliver Batonek hor jarraitu zuen, astero astero Lea andereñoaren dantza eskolara joaten. Halako egun batez, talentu lehiaketa bat deitu zuten. Oliver, esan zion Lea andereñoak. Hilabete barru, igande arratsaldez, talentu lehiaketa bat egingo da antzokian. Zuk parte har dezazun nahiko nuke. Zure ama eta aitari galdetu diet eta erabakia zure esku utzi dute. Oliver Baton poz-pozik jarri zen. Lea andereñoak asko lagundu zion entsaioetan. Amak jantzi bat josi zion, eta Oliver jo eta zu aritu zen. Azkenik, heldu zen egun handiaren aurreko ostirala. Neska-mutilok, esan zuen maisuak, igande arratsaldez talentu lehiaketa bikaina egingo da antzokian. Eta zuen gelakide batek parte hartuko du. Espero dut den-denak han izatea Oliver Baton aupatzen. Poxpolina, esaten zuten mutilek marmarka. Igande arratsaldean antzokia lepo zegoen. Saio guztiak burutu ziren, bata bestearen ondotik. Bertan ziren mago bat, soinu-jole bat, makil-hegalari bat, eta ilargiari eta izarrei kantatzen zien andere bat. Azkenean, Oliver Batonen txanda etorri zen. Fokua piztu zioten piano jolea musika jotzen hastearekin batera. Eta Oliver Baton eszenatokian azaldu zen. Dan, din, dan, hasi zen musika. Dan, din, dan. Oliver dantza eta dantza ari zen. Dan, din, dan, din, dan, din, dan. Oliverrek gur egin eta jendea txaloka hasi zen. Saio guztiak amaitzean, parte hartzaile guztiak eszenatokian agertu ziren. Aurkezlea sarien berri ematen hasi zen. Eta orain, jaun-andreok, lehen sariaren irabazlea. Makil hegalariarekin aritu den neskatoa, Roxy Valentine txikia. Ikus-entzuleak txaloka eta txistuka hasi ziren. Oliver Baton negarrik ez egiten ahalegindu zen. Amak, aitak eta lehen andereñoak goxoki besarkatu zuten. Lasai, esan zion aitak, gure dantzari handiarekin batera pizza handi bat jatera joango gara. Oso harro nago zutaz. Baita gu ere, esan zuten amak eta Lea andereñoak. Astelehen goizean, Oliver Batonek ez zuen eskolara joan nahi. Tira, Oliver, esan zion amak, hori txorakeria bat da. Zatoz eta hartu gosaria, berandu iritsiko zara. Hala, Oliver eskolara joan zen. Txirrinak jo zuenean, Oliver Baton azkena sartu zen. Eta orduan, eskolako hormari erreparatu zion. Oliver Baton izar bat da!